Entzuteko prest badaude, horren negarrak entzuko ditugu. Gizon eta emakumeak oihuka ari dira laguntza eske. Begirada galduak dituzte, eta asko aterperik ere ez dute. Baina abenduatia iritsi da, batean abiz. Elkartasun erantz bizi gara, eta itxaropena berpiztu da Kristo. Biurtasunean, argi bat ikusten da. Maitasun guztifada bat bezala. Badator salbatzailea. Itxaropen garaia da. Piztu ditzagun kandela. Argi dezagun bidea. Abenduari honen bere gaitzera. Ireki ditzagun gure bihotza. Egin dezagun gedialdi bat. Txikasuna eta okoitza behar ditugu. Indartu dadin gure fedea. Poztu gaitezen, Jesus nota dator. Indartu ditzagun elkarrizketarako aukerak, zentzutasuna, eta ulertzea eta bakea. Isildu daitezela, hitz egin bezala diotzak. Eki ditzagun pasabideak eta utzi ditzagun murak. Gorrotoak itxatzen joan daitezela. Goxatu ditzagun zauriak. Eta anaiaren adanak bezarka gaitezela. Alatu, Jesus jauna. Alaitu gaitezen Kristo. Lagunak postazioa dira. Lagunak argia dira. Lagunak bakea dira. Lagunak metasuna dira. Zatoz, Jesus jauna. Piztu dezagun, txarrotena, gure bihurtzen, darako, okaldera bat egin irudikatzen dutezan, uste, berrira, iritsi arte, astero, okaldera bat piztuz, gure txarrotenik sendotzen bat, gure bihurtzen. Gure berzen
zure bihotza gogortzen. Itzul zaitez, zure zerbitzailegatik, zure ondareko legioegatik. Haizeruak urratu eta jaitsiko bazinen. Zure horrean mendiak urtuko gaitu. Jaitsi zinen eta mendiak urtu egin ziren zure horrean. Inoiz ez begarik aditu, ez begiak ikusi. Zu beste janduko. Eraman uston dutenetan hori ditenek. Zerroriak eratzen zera, zuzen daritzanen eta zure bidean gogoan dituztenen bila. Azera erosinen bai, eta gurtuko genuen. Gure eroak eta zabatuko dira. Gu guztiok zikin duten, zabizikin ziren berri egintzan guztia. Horrelaren antzera erotzen ginen guztiok, eta gure bekatuen aizeak ezela eramaten dituzten. Ez zion inion zure izena egiten. Ez inion zure itxasteko ahalegitzen. Zure aurregeago egin behar zenuten orantutik, eta gure bekatuen mendean utzi dituzu. Hala ere jauna, zuzera gure aita. Gu guztina, eta zu gure etzenide. Zure eskurako lana bera guztio. Ez beheria zure jauna. Eta ez hartu gogoan betiko gure bekatua. Begira zure erara guztio. Jauna izan. Jesucristo gure jaunaren etorrera egoera. Zintzoa da, bere zen Jesucristo gure jaunaren elkartera deitu zaituzten
che noi stiamo subito. Allora, non ne parlo da loro, sono in l'età di cercare, hai cercare, da di là, non parlo da loro, se non riesco, non parlo da loro, ma non sono un riesco, e la fatto di quello che sai. Ora che mi sei messo a tornare come se non sia, sa cosa succede? Cristo ha toccato il cielo per la fondamentale, per la parete di un'inizio, per la strada, per un'unica e quello che Cristo ha toccato è la sintesi, sa cosa succede? Non può essere passato, e poi lui senti. Ahora
Jesucristo pure causa veritatis. Egli ha riflettuto sempre di sapienza. Le tira le consigli a sua attenzione. Da morire sembra dominare il salvazione. Per il Signore con la iniziativa, per l'uomo che vedete per la differenza di certe funzioni. Ora la tica è vero che non è più sulle inizie di corazza che avete detto aveste detto. Uscita lì da Canela,
Ellis di salire, Ellis Cemaria, Cemaria Lesa, Izia di sempre, la mira rosa del Corta, Auen, Elizabeth, Aurelico, Utilitizia. La qual mi regna a Pari, col glorioso di omissione di Margarita di Versailles. Enrique, Carlos de Regala, Milaros Sudre, Iván Larra, José Maristi e más de Margarita Esper, la señora Fernanda Sofía, Carmen de María de Esenciales, Avanza Reyes y Aguilar, Avelino López, Carlos Duranda, Razón Doctor, Bastide Indagor, Marcos Mujica, Joaquín Andalón, Candelaria Salva, Brígida Andalón, Ure de María República, Silvestre Pizzeria, Elio Zerlo, Silvestre Pizzeria, Isture Bre, Etico Solidia, Verano Fontar, Vista Pizzeria, Ruti Sapiesti Moreno, Gustio Etico Vizia, Irici de Sano, in quale la Maria Ciocchi, Alem Senato Cesso Tuocchi, Apostolo Tammarti di Santuocchi, la risale Gustieta sulle Aristide, la Farenza di Sanire Gustini, e ieri con le ore senza e su questo sulle segnale Italis. Con ermita sulle Italia, sulle Italia, Espíritu Santo de Quimbate, hospedamenza Gustia, y salvita Gustia. La